Eusko Jaurlaritzaren helburua zein da gure planaren bitartez enpresa hauek laguntzea, ez da? Alderdi teknikotik, alderdi ekonomikotik eta laguntzea, bueno, ba txertak eta horretan, hau da, gure ustez eraginkorrak izateko euskara sartu beharra daukate beraien estrategia aurreratuan, euskara korre egon behar du eta eskatzen zaiena da, bueno, egunero egiten ari diren hizkuntza kudeaketan euskarak ere leku bat izatea.